Goiuriko ur-jauzia. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Goiuriko herrian bizi zen artzai bat. Eta halako arratsalde batean paseoan atera zen, bera bakarrik ardirik gabe. Eta bertan bazijoala mendietatik, han erreka fin baten ondoan ikusi zuen eserita emakume eder bat. Ile luzea, gorputza handia, aldaka zabalak, eta han zegoen harri baten gainean eserita, lasai asko bere ile luzea orrazten. Gizonak emakumea ikusi eta segituan. Sentitu zuen horrela gorputzean berotasun bat, eta emakume hura hobeto ikusteko zuhaixka baten atzean izkutatu zen, eta bertatik begiratzen zuen emakumea. Emakumea erreka fin horren ondoan zegoen lasai asko eserita, eta halako batean urrezko ispilu bat atera, eta ogi pixka bat, eta ogi otar bat atera zen bere hanken ondoan. Emakumeak ogia begiratu eta azkar batean eskatu zion ispiluari. Gazta zati bat! Eta gazta zati bat ogiaren ondoan. Zuhaixkaren atzean gure hartzaia. Erdi maiteminduta, erdi harrituta. Eta emakumeak jarraitu zuen eskatzen, eta eskatu zuen ere membrillo pixka bat, eta membrillo pixka bat. Baina emakumeak guzti hori begiratu eta zer falta zitzaion gure emakumeari, nola ez. Ardo pitxer bat, herri osakoa. Eta ardo pitxer bat agertu zitzaion. Gizona begira, emakumea lasai, eta emakumea hasi zen jaten, eta hartu zuen ogia eta zatitu gabe, hartu zuen gazta eta baita ere, hasi zen mokaduak ematen eta jaten, eta hartu zuen membrilloa eta pringoso, eta hartu zuen ardoa eta goitik bera, ardoa erortzen zitzaion lepotik bera, eta ogia purra gaztarekin eta membrilloarekin, eta bera jan, eta gure gizona zuhaizken atzean, inoiz ez zuen ikusi emakume bat, hain ondo eta hain goze jaten, eta gure gizona maiteminduta, eta gure emakumea jan. Dena bukatu zuenean, emakumeak hartu zuen antxe lekutxo bat, siesta goxo bat egiteko, eta orduan, gure gizona, zuhaizkatik atera, eta erdi maiteminduta bai. Baina, txin, erdi ispiluaren gozez ere bai. Orduan gerturatu zen, eta zer egingo zuen, gizonak, ez zuen zalantzarik izan, eta ispilua lapurtu egin zuen. Bere etxera biatu zen Goiuriko etxera korrika batean, bere etxean sartu, eta han. Gizon horrek inoiz ikusitako gauzarik preziatuena urrea zen, eta hasi zen eskatu. Eskatu zuen dirua, eskatu zituen goiarak, labanak eta sardeskak urrezkoak, eskatu zuen teiatu aurrezkoa, eskatu zituen, badazpada abere batzuk ere eskatu zituen, baina gauza gutxi gehiago, eta ohea urrezkoa, eta leioak urrezkoak, eta alfombrak urrezkoak, den aurrezkoa. Eta horrela, 3 egunetan gure hartzaia aberats bihurtu zen. Baina 3 egun horietan emakumeak ere faltan bota zuen ispilua. Nik esango dizuet, emakume hori ez zela edozein emakume. Emakume hori lamia zela. Eta begiratu zuela kobazuloetan, erreka bazterretan, begiratu zuen harrien azpian, baina ezin zuen topatu urrezko ispilua. Eta erabaki zuen Goiuriko herrira jaitsiko zela. Goiuriko herrira jaitsi eta han ikusi zuen, urrezko teiatu bat, atea urrezkoa ere zuen etxe bat, eta erabaki zuen bertara gerturatuko zela. Atea jo, kling. Gizonak atea ireki eta atea itxi zuen. Baina emakumeak, kling, atea ireki zuen eta emakumeak eskatu zion, urrezko ispilua emadazu. Gizonak ezekiela ezer berak ezuela inoiz ikusi urrezko ispilu bat, baina orduan emakumeak esan zion. Ispilua ematen badidazu, eskerronez ematen badidazu, nik, Marik, lami bati emanaldion oparirik preziatuena oparituko dizut zuri. Ez badidazu eskerronez ematen, herria, zure baserria eta zu ere suntzituko zaituztet. Gizonak, baietz, emango ziola urrezko ispilua, orduan lamiak esan zion, bihar. Eguzkiko lehenengo izpiak agertzen direnean, han,
lapurtu zenidan leku berean, erreka fin horretan elkartuko gara. Eta bertan emango didazu urrezko izpilua. Trukean, Marik, lami bati oparitu aldion oparirik preziatuena emango dizut zuri. Atea itxi, bakoitza bere etxera joan zen, eta hurrengo egunean, goizeko argi izpi hoiekin batera, gure hartzaileak izpilu hartu zuen, etxetik aldegin, basoan sartu eta erreka fin horretara abiatu zen. Errekaren beste aldean zegoen lamia bere handitasunarekin zai. Eskua luzatu zuen lamia. Eta gure gizona, gure hartzaia gerturatu, urrezko izpilu hartu. Eta lamiaren eskuetan utzi zuen momentu horretan bertan, erreka fin hori haunditzen hasi zen. Haunditzen hasi zen, eta momentu horretan indarra hartzen zijoala errekak, hartzaiak behera begiratu, eta ikusi zuen bere hankak ur bihurtzen hasi zirela. Oinak, belaunak, hankak, aldakak, eta ja gutxe geritzen zitzaionean, oiukatu zuen, gezurra esan didazu. Baina lamiak, ez dute inoiz gezurrik esaten. Marik, lami bati egin aldion oparirik preziatuena ura da. Nik orain ur bihurtu zaitut, eta hemendik aurrera nire parajearen parte izango zara. Esaten dute hartzaia ur bihurtu zela guztiz, eta irrintzika egin zuela bera ur jauzi bihurtuz. Esaten dute, han gelditu zela, gure lamia, izpiluarekin. Eta esaten dute, ekaitz fuerte eta izeak fuerte jotzen duen egun hoietan gerturatu eskero gujuliko urjauzira edo goiuriko urjauzira, bertan somatuko dituzuela lamiaren eta hartzaiaren oiuak irrintzika bertatik. Eta hala ez bada, hala izan dadila.